Proiektua ikusita benetan interesgarria oso. Gaur ikusi duguna oso kristoren lanaren fruitua izan dela eta hortik joan behar dugu. Antzerkian egunero euskaraz hitz egiten da eta antzerkia euskaraz hitz egiten da. Azken finean lortu duguna da euskara naturaltasunez hitz egitea eskenatoki batean. Ondo etorri zaigu ensaiatzeko edo lantzeko gehiago. Jendaurrean antzezten eta jendaurrean euskaraz hitz egiten, non eta Barakaldon gainera. Oso ondo egin dutela eta aukera polita izan dutela hori egiteko. Behar genuen proiektu bat interesgarria, erakargarria, motibagarria, eta denok dakigu oso zaila dela DBHko ikasleak motibatzea. Bultzatu nahi genuen erabilera, eta erabilera bultzatzeko motivazioa bultzatu behar da. Eta motivazio bultzatzea nerabeekin ez da erreza. Beraz, bilatu genuen proiektu bat interesgarria eta haiek izan behar ziren protagonistak, eta haiek izan behar ziren aktoreak. Hasieran ikasleen jarrera, gauza berria izan denez, orduan ja ziratik nolabait hori, jakin mina hori, ezta? Baina gero ja egunak pasatu ala haiek eta gu irakasleok baita ere, ikusten gari ginen nolabait ja, zerbait lotzen gari. Denon artean saiatu behar dugu Barakaldon erabilera areagotzea, badakigu oso zaila dela, are gehiago nerabeen artean, oso ohitura errotuak dituzte, erderaz egiteko ohitura, oso ingurune erdalduna da, eta benetan langatxa benetan euskaraz egitea. Hasieran, nelako oinarrizko teknikak ikasi dituzte, eta gero ja agertu zen, aizue, emaitza hau izan behar da. Helburu hori da eta horretara joan behar dugu, ezta? Beraz, ja historia, ja paperean sartu. Atzo, atera zen, berriturik bidurik, eta mentzura begietan. Erabaki bat hartu du, laster izango dugu erabaki horrekin. Udal Euskaltegiak lan izugarria egin ditu azken urteotan, baina hori ez zera nahikoa konturatu ginen. Antzerki hizkuntza proiektua asko gustatu zitzaigun, ze nerabeekin lan egitea badakigu oso zaila dela. Lehenengo hitza euskeraz, eta gero leihoa, bentania esaten baldin badugu, esan dezagun. Gure bigarren helburua taldearen garapena, pertsonaren garapena, garrantzitsua da, eta hori ere sustatu dugu. Hori da azken finean antzerki hizkuntza, hasieratik eta bukaera arte. Hizkuntzaren bidez, taldea eta nortasuna garatu. Nik uste dute konturatu direla euskara hemen bitarteko hutsa izan dela, komunikatzeko bitarteko hutsa, eta agian dibertitzeko ere balio izan duela. Oso errazak dira gauzak esatea, bentatean zegoen adeako gaztea,
Motibatzen zuen, zuetan, algoten zuena, baisak izaten zuen euskaltzelan, gabezia, abestela, Oso esperientzia ona izan da, eta gure irakasleak erakutsi digu lotza kentzeko, nola egin behar ditugun gauzak, eta errespetua, eta uste dut izan dela antzerkia harrigarria, eta asko gustatu zait. Atzean ikusten ez den lana ere, uste dute ikaragarria izan dela, jarraitu beharreko zera da. Lasai Martin, ondo jarriko zara? Eutzi zeme, eutzatu zaitezke. Ondo egon dela batez ere ikasleentzat, haientzat izan da aukera polita, aukera ona euskara klasetik kanpo erabiltzeko. Bai, utxadetxuak, nina eskan ondo. Horrik hariko zaretu gureak etxutea. Gaur haiek izan dire protagonistak, guzti dut ondo pasatu dutela, guk ere ondo pasatu dugu ordurik egon gara. Wilfredo? Bai, Andrea? Iar bestoa kantaratuko ere gazteluan, eta denak beste egon behar. Ganboatarekin, bere gometuko ditugu. Ez izan txotxoloan, askarte horiek gurbel da inengo ditugu eta. Nik ere ipia ditut. Nik ikusi dudana, izan da gaur naturaltasun osoz aritu direla euskeraz, hobeto edo okerrago, oso ondo esango nuke, oso ondo, benetan. Inpresioa oso ona izan da. Niri historia politak izaten zaizki, buka ere politekin. Eta niri ere bai. Eta niri.